Arratsaldeon, denoi, eta eskerrik asko etortzeagatik. Gaurkoa da, oker ez banago aurtengo laugarren hitzaldia, zientzia foroa zikloan barneratuta dagoena, eta aurtengo programarekin jarraituz. Gaur, nuestra invitada de hoy es la profesora María Bayet. Las próximas conferencias tendrán lugar la siguiente en Bilbao. La impartirá el filósofo Ulrich Beck, y la siguiente tendrá lugar también aquí en Donosti y será impartida por el biólogo molecular y premio Nobel Sidney Brenner. Como saben, el ciclo Ciencia Foroa está organizado conjuntamente por Ikerbasque, la Fundación Vasca para la Ciencia, y por Jakiunde, la Academia Vasca de las Ciencias, las Letras y las Artes. Entonces, conjuntamente organizamos el programa seleccionando conferenciantes del más alto nivel internacional. En ese contexto, quisiera agradecer personalmente a la profesora María Bayet el haber aceptado la invitación para participar en este ciclo. También quisiera comentar que, como he mencionado, esta selección es un proceso muy exigente que se lleva a cabo por un comité conjunto de Ikerbasque y de Jakiunde, pero también en la página de Facebook hemos abierto un foro para que personas interesadas en la divulgación para un público curioso, interesado y no necesariamente especialista, proponga nombres de personas en las que podrían estar interesadas y después, conjuntamente, en este comité mixto, pues esas propuestas también serán analizadas junto con las que hayan propuesto los miembros de la comunidad científica de Jakiunde o de otros centros de la Red Vasca de Ciencia y Tecnología. Orduan, ja bukatzeko, nire aldetik ez dago besterik, izan ere kasu hauetan garrantzitsuena da hizlaria. Orduan, Jesus Ugaldi irakasleak hitza du gaurko hizlariari dagokion aurkezpena egin dezan. Jesus. Eskerrik asko, Kosio jauna. Atsegina da niretzako guztiz gaurko hizlaria aurkeztea. Eta aurkezpen hau labur egingo dut. Ez da izango hizlariak ez duelako ezera aipagarririk, ero aipagarri gutxi duelako. Arrazoia da zuzen ere, neu eta baita zue guztiok ere irrigitan nengo delako hitzaldia entzuteko. Eta lehen Kosio jaunak aipatu duen bezalaxe, halako kasutan hizlaria eta hizlariak duena ezateko dela importanteena, labur izango naiz. Gaia oso da intereseko ikustu duzuenez, titula hementxe daukezute, eta esan beharra daukat hizlaria ezin hobeto dagoela aukeratuta. Ezin aproposago aukeratua. Ballet profesorea, Madrilgo Konputeseko Unibertsitateko katedraduna da, farmazia fakultatean. Eta karrera akademiko osoa Konplutensen egin zuen, 1969tik gaur arte. Denbora guzti honetan, 550 gora artikulu zientifiko idatzi ditu jadanik. Eta hau gutxi espalitz, 30tik gora divulgazio artikulu ere argitaratu ditu. Munduan zehar ibiltzen eskarmentu handia du. Grenoblen, Bordelen, Estokolmon, Japaneko Tsukawa Unibertsitatean eta beste hainbat lekutan egin du lan. Aipagarria da ere, 20 tesi doktoral zuzendu dituela. Alegia, ez bakarrik Bayet profesorea jakin badakiela, gazteak ez zitu egiten dituela, ere bai, nahi du ezan honek. Ikerketa kudeaketan noski esperientzia handia du eta oso da aipagarria 9 patenteren egilea dela. Aipatzea nahi nuke hainbat sariren irabazlea dela, hala nola
Prix Franco-Español de la Société Française de Chimie 2000 urtean, eta Real Sociedad Española de la Químicaren Premio a la Investigación, aurten bertan, eta beste hainbat. Agian, audientzia honetarako garrantzitsu zerau da, Ballet profesoreak 182 gaur emango dituen tankerako hitzaldi eman dituela jadanik. Eta kontutan arrezazue, hau aurkezpen laburra izan dela. Pentsa ezazue, noiz arte luzatu beharko nintzatekeen aurkezpen luzea aukeratu izan banu. Jaun Andreok, orain da momentua ni isildu eta holtzora Maria Ballet profesorea deitzeko. La química en la recuperación del cuerpo humano, del hombre biónico a la nanomedicina, izenburuko hitzaldia eman diezagun. Maria Ballet, el estrado es tuyo.